Arratsaldeon danoi, eskerrik asko goien zientziaren giltzaken itzaldire etortearren. Eta gaurgun, hemen okiko Jon Lazar, bera hori xotarrara, itsas arkitektura eta ingenieritzako gradu eman Inglaterrako Southampton Unibertsitatean. Eta bera gaztire, 1906 jasu, bueno, gaztian handabe. Eta lau urtez, egon zen, Valentziagako utziolan lanin, Zumaxan. Eta horregaz nahikuez, eta Branca Composites deitzen den enpresin sortzaile eta zuzendario ebara. Eta bueno, hainbat proiektutan parte hartu rau, gexen bat hoxe, itsas ingenieritzan ingurun, eta itsasontzian optimizazioin de beran espezialidadi. Eta bueno, Branca Composites enpresa horren barrun, zango, material komposatun ikerkuntzan aritzen da, eta Branca traineru, igual bat ematek hemen ezautuko rau, baina diseinu berritzai berak einakure. Eta bueno, esan mire bai, 2000 garren urtin de 2002an, estatu mailako txapeldun izan zen labera erramutan, osea que erramulasez gain, gaur erramunatzin dan oinarri zientifiko esplikako esku. Eta bueno, berbak izan di, dana ez da hain frikixe. Osea, ez usta ikustu zuen goza batzuki, ze dana ez da badako izango izan. Gogoratu, Charlie Nerdixan deskantzo bat egukoro gola, bale? Bueno, nahiz un niño laza, eskerrik asko, karte darren. Arratsaldeon danoi, eta eskerrik asko una gaztuatzea batik, eta Mario eta konpainia ere bai, egolako ekimenak bultzatzeatik eta zientzia zinen gizartea zabaltzeko esfortzo egitea. Bueno, nire izan die amenua inberdetela zean, Karla amenua, eta saiatuko naiz, aldete neurri, baina gauza batzuk igual pixka tekniko aldea joko gu eta gero bukaeran egon galdera egiteko denbora, galdera pixka tekniko gina egitunak, guztua erantzeko ditu. Bueno, esate dugu, izatea izangoa arrauna eta zientziai buruz, eta zergatik zientzia, askotan arraun mundun aintzinatik beti jo izan dua sensaziotatik eta intuiziotik eta pixkat sensazio personaletatik zientzitik baina momentu bat ariatzea sensazio horiek motzak jatzeganak errendimendu plus bat bilatu nahi bali bada, ez? Eta, bueno, zientzia sensazioak konfusioak izan lehizken bezala, zientzi aldetik handakona objektibidadia eta neurketa esango dugu gezurik ezate ez duen neurketak. Esan dugu bezala, bi partetan zatituko dugu, aurrena zein dezakeun zientziko ikuspegitik arrauneko errendimendua mejoratzeko eta bezaletik nola dezakeun hori gaur dugu. Eta tarten, proiekt jarri etor, tarten, mozketa bat ingo dugu zozatzeko edo. Zer? Alde batetik dazkau osasun zientzik eta beste batetik ingenieritzak lotutako zientzik errendimendua mejoratzeko ikusi dezakeun bezala kirol zientzik, medikuntza, farmazia, osteopatia eta bar medikuntza atletikako errendimendua mejoratzeko. Eta beste batetik itsas ingenieritza, fizika, mekanika eta biomekanika, materialen ingenieritza eta teknologiak laguntza gaitu ziotan. Guk gaur eskuiko alde honei buruz bakarrik hitz egingo dugu. Azkenen zerren bila gaurtza. Errendimendua mejoratu nahi baldin badeu, objektibo printzipala da bataz besteko abiadura mejoratzea, ez? Ahalik eta azkarren bukatzea distantzi jakin bat, estropan garaia izateko.
alde batetik handakau, itxas ingeniaritzako ikerkuntza, eta beste batetik biomekanika. Zango dut dela, itxas ingeniaritza dela barkua, eta biomekanika dela motorra. Arraunari indarra aprobetxatzeko, arraunari indarra gehien aprobetxatzeko jorratzean esparrua. Azkenean hemen espiral bat da, beti alde batetik edozein parametro aldatze bat iman dugu bai ingeritza aldetik eta bai biomekanika aldetik beste parametrotan afektatzeu, eta orduan pixkanak ajun behar da zirkulua izten, azkenen optimizazioa batea jatu arte. Eta honek lortze duguna da, efizientzia. Aldan, dakaun potentziakin, energiakin, alik eta azkarren jutia. Itxas ingeniaritza aldetik itxas arkitekturako lanak, kaskoan erresistentzia neurtzeko erak, estabilidadia bai, eta itxasoko portaera olatutan dakan jarduna. Itxas arkitektura aldetik nahiz detaile gehiagitan sartuko, baina dazkau kaskoan formak analizatzea, desplazamentua, ez da berdina 80 kiloko mediako enbarkazio bat edo 70 kiloko mediako baten dinamika, trimatua, hau da, gainero bat azkenen, dago modelo txiki bat, ze posesiotan don, urakiko erlazion, horrek bere efektua daka noski izan bere karakteristiketan. Azalera guzti bat dago, urazpin, resistentzian proportzionala dana, eta hau azkenen gorputz bat nola dan, dazkau urazpin sumergitutako zentroide batzuk, forma berdin baten pixua aurreago batzeago jarri, markazioak iteuna da trimatu, noiz arte, urazpiko volumenan zentrua, gainen dijo, sistema guztian pixuan grabetate zentruan azpin egon arte. Justu, pixua atzea etortza bali da, horaiteu, gana berdin du arte. Eta, bilako efiziente dazka hor, aurretatza egitzeko kasko desberdinak analizatuz. Errezistentzi aldetikan, bi alde dazkau, hidrodinamika eta askotan astutze zaigun aerodinamikare bai. Traineru baten, adibidez, kondizio idealetan, eizeik gabe eta hola, izan lehike 10 nudua, izan lehikela gutxo gora bera aerodinamika eguneko 15, hola, porzentean da beste dena aerodinamika. Eta, resistentzia, azkenen enbarkazio baten resistentzia hor jartzen den bezala hemen, zerako formula honetan jartzen den bezala, ez da oso teknikoa ina, baina, azkenen txikatan abiretu da. Resistentzi totala da, resistentzi biskosua, zango dut, resistentzi biskosua, bigarrengo tanen jartzen duna, dela resistentzi frikzionala, esan nahi duna da, urazpindon azalera, kaskoan azalerakiko frikzioa, baina geho beste faktore badaka hemen, formak emate jona. Azkenen azalera, izan dizke, 10 metro karratu azalera bat uretan dijoana, baina ez da berdina, 10 metro karratu taula baten izatea uretan dijoana, o esfera baten dijoana, ez da berdina errezistentzi biskosua azalerakiko. Eta, hemen, formularen bitartez kalkulatzeak ona. Bezaletik handakau, olatuko resistentzia, frikzionaletik kanpoa, beste partia da, enbarkazio batek aurreen, atzeen eta sistema desberdinetan sortzen olatua. Eta, hemen formula hori horretik jarriet, guzti deuna da, enbarkazio baten resistentzia da, enbarkazio hori dijoan
abiaduran berbiduran proportzionala. Zango dugu, ez da berdin, abiadura doble baten erresistentzia ez da doblea. Da, gehiago da. Eta potentzialetik, erresistentzia hori gainditzeko berdan potentzia izango nitzake berdin. Bestatik handak hau, untzilan estabilidadia, estabilidadiak bere efektua daka, garrantzia duia daka, abiaduran bai. Eta, bueno, estabilidadiare mundua da. Alde batetik handak hau, estabilidade primarioa, eta bestetik sekundarioa. Piskate, labur biltzeko izango nintzake primarioa, eta geldik, enbarrazioa, geldik daunen dakan estabilidadia, eta sekundarioa izango nintzake martxan dikoala, gorputz bate, enbarrazioan sortzeian presioki nabar, dakan estabilidadia. Asko jakin zuen bezala, estabilidade sekundarioa handio izatea, estabilidade primarioa baino, eta nire bat geldik honen uretan sotxorua da, eta martxan estabilidade da. Eta, bueno, azkago estabilidade ezberdinak, bi hor jartzitu estabilidade transversala, zarkakoa, eta longitudinala ere bai. Kasko baten forman arabera, izan lehike kasko bat longitudinalki ere oso trimatu bizilea dakana, oso resistentzia ondila presentatzea angulo hori lortzeko. Eta dago itxasoko portaera, movimiento desberdinekin, pitch, cabeceo, roll, transversala, eskora etango dugu, jo, hau, eta gero bestek dia, zango dugu aurreako, zeharkako eta gorako movimentu. Hemen ikuste duguna, txugora bera, kasko baten forman arabera, obviamente, zea desberdinak, volumenan arabera, uraspin distributzean volumenan arabera, zentro desberdinak lortu lehizke, eta, koefiziente desberdinak bai. Erresistentzi aldetikan, lehen esaten genuen bezala, hor ikustea, alde batetikan, erresistentzi biskosua desente linearra dana, hemen abiadura dakago eja baten, eta erresistentzia beste baten. Ikustea, erresistentzi biskosua, frikzionalakin lotuta dona, da, desente, konstantia proportzionala izango dugu, ikustean bezala, linea zuzen bate aldea tiratzen resistentzi tipo bat. Baina besta detikan, olatuak, enbarkezioak sortzen olatuan resistentzia da esponentziala. Azkenen, traineru bat, o edozein enbarkezio, velozidade txikitan, gutxi gora bera ondo dikoa, baina momentu bat aiatzea, tope bat bezala bilatzeuna, da inkremento oso handi bat berdu, velozidade txiki bat irabazteko. Eta hemen ikustea garbi. Besta etika, hemen bai, haizian resistentziare ordo. Traineruan kasun, hemen ibiliko bainake, zona honetan. Azkenen, abiadura, ingerintza nabaleko terminoetan izaite deunen, ikusten ez dugu itzaitia abiadura eslorakiko konparatuta. Ez da berdina, 10 nudua dikoan transatlantiko bat, o 10 nudua dikoan firago bat. Bere eslorakiko oso velozidade handia daka batek eta bestiak ez. Orduan, traineru baten, gutxora bera zona honetan izango gineke, horretik esaten genuen leheno, kondizio optimotan, velozidade punta gehiagi forzatu gabe, predominantia resistentzi biskosua da. Gero galderak eta hine baditu zuen sakonduko du pixka gehio, baina.
Eta estabilidadetik, nik uste dugu, estabilidade transversalan grafika bat, erakuste diguna, estabilidade maksimo bat hau ez da, simulatzeko bakarrikan da, ez da trainero bat dena, obviamente. Nik uste dugu, estabilidade maksimo bat punto honetatik bera estabilidadea gutxitzen jungo litzake, eta, bolkatu arte, punto honetan bolkatu litzake, eta hau da, bolkatuta izango luken estabilidadea. Trainero bat ez da bolkatzen, kurba berdina daka. Eta, hemen ikuste duen bezala, hemen konparatiba azkar bat dakau, forman arabera, hau da, erdipareko guarnamastrako sekzio desberdinakin, uretako manga, uretako zabalera berdin batekin, eta forma aldatuz, ikuste duen bezala, estabilidadeko kurbak desberdina dira. Horre, beste mundu bat dago. Lehen esate genuna, alde batetik handazkau rotazioko movimentuk, eta beste batetik translazioko movimentuk. Pitch roll jo, inglesez, cabeceo, balanceo eta kristiano da. Eta gaien movimentu longitudinala, transversala eta vertikala. Hemen ikuste dugu, itxasok ama. Eta, itxaski generitza aldetikan, pixkat hau izango litzake laurpen txiki bat, zen bezala, analizatzea eukiko genukeen saria. Dago biomekanika. Dago maisu handi bat, Valery Kleshnev, Rusua da beha, eta urte asko da mazki behare arraunlaia izan dagoa da, olimpikoa, eta urte asko da mazki arrauneko, banko mugikorreko arrauneko ikerkuntzan, biomekanikak eta etikan. Biomekanikak aztertzeko, azkenen abiadura buruz hitz egiten egia, eta potentzi baten bitartez, abiadura bat, metro por segundo bat ima da, dakau distantzi bat eta denbora bat. Parte bat itea pala uretan dola, uretako distantzi bat eta uretako denbora bat, eta bestia da, pala uretatik kanpoa donen, itean distantzia eta denbora. Parametro desberdinak dazkagu analizatzea hemen, haure biomekanikare mundu bada, baina parametro bakoitzak noski bere efektua daka eta bata bestiakin lotuta daude. Mendanak batean jarritut, zaila izango litzakeelako danak batean lotzen, lotuta daude eta lotzia badaude. Baina, presentazio honen helburua ez direntzen hori izango hanik. Indarra, palanka, ezkenen, arrauneko munduko jendazko hemen, baina, hemen ekarri dugu pirogismoko pala bat, azkenen berdina da. Efektua daka, palanka esan duen bezala, palan azaleran arabera, palanka bat jakin batekin eta indar jakin batekin, urakiko iteon resistentzia desberdina da, eta orduan, urai heltzeion era, azaleran arabera, desberdina da. Amplitudia, zan nahi duenen da, arraunen iteakon don amplitude guztia ez, etaketik bukaera. Sektoria, ez da berdina amplitude berdin bateako hemen hasi eta hemen bukatu, o hemen hasi eta hemen bukatu. Momentu bakoitzan urakiko lan bat iten nahi da pala, eta arraunari jare momentu hortan indar jakin bat iten nahi da. Horrek efektu bat daka. Ezkenen, edulekuko abiadura ez den egia, potentzia
indarra abiadura baldin bada, azkenen indar asko itia egongo litzake zea baten, palada baten ez, baina indar hori makala baldin bada, hemen honek izanik oso indar handia kamioi bat mugitzeko indar bat, baina makala baldin bada, potentzia txikila da. Orduan, indarraz aparte, abiadura garrantzitsua da. Erritmoak implikazio asko dazka, akzelerazioa, ez da berdina, enbarkazio bat izango dugu, velozitate nahiko konstante baten mantenitzia, hola jutia. Eta lehen esan duen bezala, erresistentzia berbiduran proportzionala baldin bada, matematika egite baldin baitugu, ateratzen zaiguna da, velozitate fluktuazio txikienak eukikula beti efizientzia altuna indar berdinakin azkarra juteko. Azkenen beti arrankapara ari baldin bagea, berbidura horrek iteuna da, makal baldin mazuaz eta gero bukaeran oso azkar baldin mazuaz, azkenen abiadura media berdin bat aiatzeko esain makal eta esain azkar jutia, efizientzio da, fluktuazioa ondila eukitzea baino. Berbidura horrek abiadura maximoko baloria oso ondo jaiteulako, orduan media oso ondo jaiteulako. Bezaletik handakau, akzion-reakzion deitzena, menegia gauzasko uretako distantziko parametroak esaten, baina traineru bate, arraunen pala aterata gero, traineru abandikan martxan dikoa, eta azkenen dia, traineru bate 1000 kilo, kon masa bat aurre atatzea, bere efektua inez, trimadon, eta akzion-reakzion honekin esan nahi duguna da, eskopeta batekin tiro bat botatzean bezala, tirua areakaba botatzea, baina zarta atzeako emateu, arraunen berdina basatzea. Masa guzti horiek atzeak adi joaztinen, azelerazio positibo bado aurre aldean. Askotan ez dilo erreparatzen horrei, baina arrauneko efizientziko klabetako bat hori da. Azkenen grafika batzuk analizatzen bat imaitugu, aurki mugikorren oso ondo ite bat ima teknika jakin bat, abiadura punta paladan bukaeran izan berren, hor nonbait, ia palada bukatu eta gorputzak atzeak adi joaztinen, beste azelerazio bat do, justu efektu horregatik. Oso garrantzitsua da. Honen arabera ratio desberdina dazkau, zenbat denbora uretan, ez da berdina 60% denbora uretan eukipala eta 40 gainen, 50-40, o alrebez. Abiaduretan, denboretan eta gauza ezberdinetan. Kurbak dazkau, ez da berdina indar bat itia arraunari potentziala desarrollatzea paladako hasieran da bukaeran ez, o dana oso konstante ina izatea, o bukaeran bakarrikan indarra ematea, kurba desberdinak sortzeitu eta kurba horrek efekto zuzen badaka azelerazioan da abiaduran. Eta gero inertziak ebai. Askotan, zea batek funambulista o kablean gainen dabiltzean jendia bezala, funambulista batek lortzeuna da makiluze horrekin, inertzia transversal hori handitu, eta influentzia externo berdin batekiko bere estabilidadia
handilo izatea, ez? Gutxillo afektatzia, haize bolada batek, o ez arrozak. Arraunen berdina pasatzea, arraunen eukitzea dakau, traineru bat bere pixuakin, arraunari guztik bere pixuakin, eta zentru jakin bat, hemen do zentro gravedadi hau da, baina zentro gravedadi eukileike arraunarik oso gertu hemendik egon da, oso separatuta egon da, zentro berdina lortzia bakau. Baina itxason, gehien bat, itxasoko portaera inertzia txikituta, hau da, jendia barruago karretan, kanpoago eaman da baino, oso desberdina da. Azkenen, inertzin berbidura batzu daude hor, eta lortze duguna da, arraunari juntatuta, estimulo esterno batekiko, adibidez, olatu batekiko, traineruan reakzioa desberdina izatea, inertzian arabera. Oso inertzi txikila bali madaka, traineru batek tenditzeu kontorneatzea gehiago, estimulo jakin batekiko reakzio azkarro dakalako, eta alrebez, inertzia handituta, olatua gehiago jateko tendentzia daka. Hau, kemika aldetik haure klesien referentzia bada, praktika bada, ikuste dut bezala, jende asko pentsatzeu arraumunduko jendeak ez, baina arraunen dela emarkazio bat, eta palak uretan itobela efekto bat, hor zurrumilo bat altatzeula, eta pixkanak aurra dekola, baina azkenen efizientzi honekin saiatu nahi duguna da, hemen ikuste dugu. Hau izango izake pala zea bat, ez? Palada kompleto bat. Ataketik, sartu, butza, eta berriz atakea, ez? Punto honetan, ikuste duguna da hemen, inguru honetan, dola apoio bat, eta apoio hori geldik mantenitutare, hau izango litzakena eskulekoa, eta borda, arrauneko eta borda, eba. Arrauneko eta borda, hemen velocidade bat dago, eta hemen geldi da, orduan gehiago dela apoio puntu bat euki eta enbarkazioa bihatzia ura muntzia baino. Eta bueno, hauza preparatzen gana bizkate aurrengo parteako, nire baina zuek edo seiko dago ez. Esan dugu bezala, hitzein dugu ze estudiatu lehiken, errendimendu mejoratzeko, eta ikusiko dugu nola. Dira desberdin daude, teorikoki analizazioa dakau, eta esperimentalki ere bai. Teorikoki, obviamente, kalkulatu behar da, zera esmantu, eta esperimentalki neurtu nahi eta jarri etzeakin, esklamazioakin, jende askok, hori neurtu dugu, nola neurtua, o ze neurtua, o ze kondizioetan, askotan ez direu garrantzia ematean neurtzeko zehaztasuna eta resultatu objektibo batzui. Azkenen, neurketa bat, kondizio desberdinetan egiten nahi bat imagea, emaitza ez da sineskorra, ezin dugu hortan mazatuz. Eta berdina, lehenako espirala, azkenean teorikoki kalkulo gauza bat esate igue, esperimentalki neurtze duguna desberdina izan daike, edo iten egian erroria o kontun hartzen aiezgean parametro batzuk sartzeia eta orduan beti zerbait desberdina emateu. Eta bata besteakin konpaginatuta beti guaz espiral hortan, geota itxillo, beti puntu optimo bat dutatzen. Lehen esan ditugun gauza bedanak, nola egite ditugu, gaur egun diseinu barko baten konportamentua analizatu nahi bali da, ordenadore bidezko software batzu dazkau, forma ezberdinak dibujatzen ditugunak,
espazamentu desberdinekin, kalkulatzeuna momenturo eozein variazio egite bat da formetan, hemen volumen gehiago eman, hau zea da, beste martxio da. Volumen aldaketa bat daude, manga, luzera, eta bar, zea guzti hauek, koefiziente guzti hauek eta zentroi guzti hauek directamente kalkulatzen dituna. Orduan, barku bat sortu baino lehenuo, bakizu gutxi gora bera, teorikoki, ze inberko luken, eta ze idia nahi dezun bali makizu, pixkat bideratu, funtzio hori ondo betetzea. Software desberdinak daude eta, gauza desberdinak egite dituenak. Resistentzia, bideo txiki bat dago hemen. Zukeik hemen. Han ikuste dugu CFD, Computational Fluid Dynamics, dinamika de fluidos computacional, ordenadore bidezko simulazio bat sortze dugu, kondizio jakin batzutan, barku baten portaera ikusteko, eta bezalden dakau, Towing-tan deitze duguna, kanal esperientzi hidrodinamiko entzako kanal bat, egitan eskalan, modelo bat probatzen, hemengo kondizio berdinakin. Ikuste duen bezala, beran daude beste... Pausa emon. Hemen kasu konkretu honetan oso logratuta do, dinamika de fluidos computacional hau experimentalki hau izan balidatzeko CFD lan hori, experimentalki akorde zeola softwareak esatezunakin. Kasu hau desente ezoikua da. Ez da inarrexea, simulatzea hau ez da botoi batei eman da, ez da, egite dugu, ez dela hau inorrek eluke ingo, hau asko zemerkio da. Hemen lan asko egin behar da horrena, prozesatu baino lehenuo gauza asko, parametro asko sartuta zean, ordenadoren, eta, guztia pixkat tendentzia dikoa etorkizuna honealdea, hau merkio dalako, azkenen, Towing-tanken hemen leizke mila diseinu desberdin simulatu, eta bakarrikan berdan da denbora eta ordenadoriai klik eman da 2000 diseinu desberdin horiek analizatzea batean. Bezalde hemen, diseinu desberdin bakoitzeako modelo desberdin bat inberko litzake eta horrek koste asoziatu handi badaka eta etorkizuna pixka dunea dikoa. Hemen beran ikuste dugu, hau da ordenadoriak esango lukena inberko lukela eta hau hemen sensore desberdin batzuk dinamika hori dena registratzeu eta gero kontrastatzea bat bestiak. Hemen ikuste dugu bezala, libre do, gora eta bera juteko libre do, trimatzeko ere bai, horra eta atzea egiteko, baina movimentu hau ez daka eta eskorare fijua daka. Kondizio hori simulatu nahi dalako. Estabilidadian kalkulo, software batzu daude, baina simulatzea irudeko modelo bat, bere grabedade zentroakin, número desberdinakin, eta teorikoki, zateu, nola konportatuko litzaken. Estabilidade aldetikan, bai, lortze deula softwarea kalkulo desente simple batzukin,
bere zeagatik, bere formulan jatorriagatik desente zea dira. Desente baliatuta daude kalkulo teorikok georealitatearekin. Orduan, bueno, hilabeti, gaina ezin da simulatu, eozer gauza simulatzeko modelo desberdin bat inberko genuke, erotu ingo gineak azkenen, ez? Hemen, jeno esan duna, hemen zeharkako estabilitatea analizatzen egia, longitudinalari leke, eta kondizio desberdinetan dakan estabilitatea, adibidez, kasu hauetan, traineruan kasua ez da, baina materialen sortzeatik, estabilitateen aberiaz, adibidez, hemen konpartimentazio bat balimadaka, eta zulo bat egitea balimada, biadeago batekin, uri espetetze balimada, obviamente, barkuak beste posizio bat hartzeu, uretan, eta zentrua, grabedade zentrua, eta, longitudinala eta dana, aldatu nolaitean, bere portaera ere, ezberdina da, orduan, simulatzeko aberi kaso baten, adibidez, ez dela ondo atzen, barkua, kalkulo bidez, lortze dut. A ver, hemen este bideo gau. Adibidez, gure traineru aurreko modelo bat diseinatzeko garaien, genituen eskalako froga batzuk, Inglaterran, eta ikuste duen bezala, dakau traineruan maketa, poliuretanoz inda, beso batei lotuta, beso honek neurtze duna da azkenen martx hau da zea bat, tanke bat, eta gainen dihua karro bat, tren bat izango beritzak bezala, eta karro hori do, beran flotatzen nahi dan modelo batei lotuta. Eta, interesatzen zaizun eskalako velozidade hori simulatzezu, eta hemengo lotura horrek neurtze duna da, zenbateko resistentzia ite joan abiadura jakin horrek, modelo horrei atzeaka, ez? Galga estensiometrika batzun bitartez, monitorizatzea momenturo dakan resistentzia. Hemen ikuste ditugun pesa hauek, simulatu behar da, obviamente, izan behar du eskalan, kondizio berdina, ez? Handin dakan kondizio berdina. Orduan, modeloa pasatzeakon, pixua, drastikamente jeistea, eta lortu berdana da, eskalako pixu hori, kontun hartuta hau libre dola eta gainen apoiatzen nahi dela, orduan, horrek bere pixua dakala beraka, barkuan behan pixua, eta gero, pesa batzuk, hor, rail batzutan, aurrera datzea mutualizateko, zertako, bai trimaua eta bai inertzia simulatzeko. Jeno esan duen bezala, hemen, pixu hauek, imaginatu grabedade zentrua hemen dola, pixu hauek, hau, x 10 cm atzea bota ezkio, eta hau 10 cm aurrera bota ezkio, gutxo gora bera, zentrua eritzak leku aldatuko, baina inertzia bai. Orduan, olatutan, gehi ikusiko dugu beste bideo batzutan, olatutan edukiko lukeen efektua desberdina izango ditzake. Bezalde, simulatzia do, desplazamentu desberdinak, adibidez hau adimada 70 kiloko arraunari zirkulazio baten, mediako zirkulazio baten egoera, eta alderatu nahi bat imada 80 kiloko mediako zirkulazio batekin, pixu gehiago sartuta, konsegituko nuke hori simulatzea. Bezalde, bi pixu hauek atzea botako bat ima genitun, lortuko genuen atzea karga bat simulatzea, eta horren navegabilitatea eta dinamika zertu izatea, eta aurra botatzeakin berdin. Ikusi ditugu hiru bideo, bat da kalmotan, urbanen, eta velocidade konstanten. Hemen analizatzea dakauna da, bat
ematezkigun zeak, datuak egokoran ordenadore batek jasotzen ditunak, eta bi, sortzen olatua, aurren, atzen, nun interferitzen, ura non moztutzen, eta bat, ez. Eta badaka hor atzeaka dazkuteana. Eta hemen sartuko bainake, soinua aitzia badon, horrena, ez. Hemen sartuko bainake ja olatutan. Hor, olatuk badatoz, aurketik dugu benikan, olatuk badatoz, makina batek sortzen ditunak neurtuta, eta kondizio jakin batzutan, hau da adibidez, 30 zentimetroko olatu bat, eta 15 segunduko periodoko olatu bat eskalan. Orduan, hemen ikusten dugu hor oso azkar, berez analizatu beharko genuke, ralentizatuta. Eskalan errokaratuan proportzion, eskalatuta. Traineru bat ez dihoa hain azkar kondizio normaletan jartzen bat dugu bideo normal bat traineru batena, obviamente ez da kondizio berdina simulatzen. Eta hau da, olatu motz bat, adibidez. Beste Windows Mediako zera da, beste software batekin, beste programa batekin irikiezkeo, ikusiko genuke makaldutakon, dakala, dinamika naturalago bat. Orduan hemen ikuste dugu hori, gora eta bera juteko libertadiak indola, olatuan erreakzioa libre usteko, baina zuzentasuna, aurreaka dijoan eje hori hau blokeatuta daka, eta hori bai. Belero bat simulatuko baldin bagenuke, belero baten navigazio normala, beti da, eskoratuta jutia, orduan, togintan kortan, hor, blokeatuko genuke beleruan posizioa eskora batekin, eta zea batekin, deriba batekin, ezkenen belero bat nola pixkat algoz bezala jutea, eta abiadura ezberdinetan. Kaso hau da, simplena. Itxasiten egitzako parte ikusi dugu, baina biomekanika aldetikan nolan neurtu dezakegu, kalkulatu dezakegu, parametro desberdinan efektua. Nezan ditugunak, batetikan, indarra, hemen gehiago daude, baina, simplifikatzatik, indarra, palanka, amplitudia, sektoria, eta abiadura, pixkat, propulsioa zehazteuenak, Hemen dakau, eno komentatu duen Brady Klesnefen lan luzia, 1900 da banku mugikorreko instrumentazioekin, 1997tik, Azebiltzan, eta lehenatik uste bat emate bai, neurtzen, banku mugikorreko txumazerako, banku fijon, traineru baten toletan funtzioa egiten aparaton bertan, galgaz tentsiometriko batzukin, radiofrekuentzi bitartez, eta bar, neurtzeana da, puntu hortan, arraunak indarra momenturo. Eta transmititzea, ikuste dugu, oso produktu rudimentarioetatik gaur egun, hau, ikusiko ditugu bestatzuko daude, radiofrekuentzia bitartez transmititzen zea batzuk. Aparatu batzuk daude hor arraunan behi ikastez eskilonak, eta arraunan, kasu honetan, da arraunan flexidua neurtzeuenak. Ezkenen indar bat sortzeanen,
arraunak sortzen flexio hori neurtzea, eta kalibratuta baldin badago zenbat kilokin zenbat okertzean, jakin dezakegu ze indar egiten ari den momentura. Eta esatea denuna, hori radiofrekuentzi bitartez zentral batek registratzen duena, eta gero, a posteriori ja, analizatzea do software batekin, entrenamentu baten, estropa baten, dabar, o serie baten ateratako datu. Hemen daude batzuk palan indarra, arraunakin lotutako indarra neurtzuen aparatuk, eta hemen ikuste dugu, banku mugikorren daude beste batzuk, hanketako, pedalindetako indarra neurtzeunak. Azkenen, transmisioa botiakiko banku mugikorren hanketetik, hanka bitartez ematea. Orduan, garrantzitsua da neurtzia indar hori zenbatekoa da. Hemen ikuste dugu baleribea. Transductora desberdinakin, angulua neurtzeun zea batekin, angultxo txurako tasto batekin, hemen indarra neurtzeun holako zea batekin, wireless alga batzukin, hemen modem bat, zea bat, radiofrekuentzi bitartez jasotzeun zea bat, zentralita bat, eta adibidez beste mila gauza neurtzeitu baleri honek, baina, pixkat, urrutiak gutea. Traslazioa, velozidadia, arraunarian velozidadia jakiteko momenturo, gorputzan aurrera eta atzeako velozidadia eta amplitudia, hemengo sensore desberdinak duitzitu, baina, bat da, adibidez, zea bat, lokarri bezalako, soka bezalako bat aurrera eta atzea joana. Hemen da, baleri beak eta eneka etxe bat egate hauen azkenengotako produktu bat. Piskat, lan honei, lan hau dana bere ikaskuntzetako ibiliun bezala, piskat produktu komertzial bat atea gu, pantalla batekin da bar, informazio desberdinak emate dituenak momenturo. Adibidez, entrenamentu baten erabiltzeko oso interesgarri dianak. Eta etorkizuna zein da, baleribia badabil. Azkenen, hauek normalen izatea aparatuk neurtu eta gero, a posteriori ofizinan bertan, analizatzeko aukera emateuenak, ez? Esateko, joder, hemen ez dakize pasada, o zeatik hemen ez dugu velozidade hau mantenitzen, baina beti beran dugu. Orduan, etorkizuna pixka dator, real time hortan, feedback hori momentu jakin hortan ematetik, pixka duen egiteuna, baina parametro asko gehiago sartuta, ez? Zea batek, formula honen da pasatzen bezala, imaginatzen bat dena zue Fernando Alonso izatea dela karrera bukatuta geho kurba hortan da pixkate barrogi sartzen zinean da ez dakizio, lehenua zeratu bertzen da esan jode, momentu hortan esan zertako zatzea zu, gero ez daka erremedioek ez, pixkat analizatzeko punto batea arte ondo do, baina etorkizuna datorrena da momentu jakin hortan informazio hori ematea. Metodo desberdinak egin, adibidez, base dato batzuk mugaliake zirkulazio desberdinanak eta klub bakoitzak beria eta esango baluke aparato beak filtro bat inda momentu honetan zuaz bukaerako velozidadia ez da estandar, jarri filtro batzuk hemendik honea dijoan bitarten ondo dijoa, baina hortik ateatzeanen alarma bat jotzia, adibidez, pikido bat pelarrein adibidez pit, eta patre batek adibidez behiratzia pantailan, eta esatia, zertan aidan deskuadratzen asuntua, momentu hortan
entzukizun hartzeko eta desizio aldaketa bat sortzeko. Hau da, pixkat, indarra eta neurtze dituen aparatuk. Eta hemen dakau, ritmoa, abiadura, azelerazioa, zion-reakzion da ratio desberdinak, neurtzeko pixkat, enbarkazioan neurketa. Enbarkazioan dinamika hori aztertzen software bat. Da, hau konkretuki da Catapult Minimax, zen hau. Da, mobil bat bezalako aparato bat. Hemen ikuste du, hori didez. Jartzen enbarkazioan bertan, eta azelerometria bitartez neurtzeu movimentu desberdinak, abiadura, zerazio longitudinala, vertikala, eje guztitan, eta mila histori. Eta honek hona dakana da, fiat arra munduako enfokatuta nola dagoen, filtro egiteitu, azkenen azelerometruak neurtze bat dimau, noiztan movimento arraunen beti zea da, movimento zikliko bada, orduan beti do, atake, final, enbarkazioak beti kadentzi badaka, eta hori gana filtratzeu, eta ematezkigu datu interesante pila bat, adibidez, ritmoaz aparte, ze abiadura genekan pala horretan sartu deunen, ze abiadura pala urtetik atea deunen, zema denbora pasa deun tarte hortan, ze distantzi tarte hortan, ze distantzi gainen, eta mila histori. Kasu konkretu hau, piragoismoko azterketa da, Google honekin genuna, zumaian, eta honentzako ere beste bideo bat da uste. Baina, arraunene berdina erabiltzea. Hemen ikusiko dugu tiempo realen. Honekin ite deuna da, hona dakana da, grabatu eskio, lehen leku fiko batetik grabatzen eginean, baina, behaiz egitzia emoritzake, o bertan, enbarkazio bertan kamera bat jarrita. Posibilitatea ematen eguna da, sinkronizatzeko irudi batzuk, datu akizizio nahi deun datuekin, hemen jartzen dugun grafika hau edia guk momentu hortan interesatzen eskigunak, arrazoi jakin bategatik, baina aukeratu daitezkenak. Hemen berozidea eta zerazioa bezala, nahi bali madeu kabezegua neurtu, horiek kentziak horiak eta bestatzu jarri. Dana batean neurtzeulako, kasarroak, geho, displaya erakutzi, eta bezaletik emateigu GPS bitarteko informazioa esker, nun gauden momentu hortan eta ze trajektoria egiten nahi gehan. Honek, mila aukera matezkigu, ikusteko adibidez estropa bat grabatu eskio, esatezu, ze pasa bigarrengo largo hortan, o zeatikan, o nundi juntzea, desbiatu intzea asko, o dana registratuta nola gatzean, a posteriori ere, oso herramienta interesgarria da, aztertzeko ze pasadan. Akaso honetan, bai dakau, sinkronizatuta datua imagenakin, jarriko abiadura normalen, naturalen, da gero pixkat mantzu jarriko adibidez, honek esaten da momentu hortan ze pasatzen nahi dan, ez? Hemen abiadura eta zerazioa, kadentziakin. Kabezegua eta pitch, kabezegua eta gora eta berako momentua. Eta bat, ez? Orduan, denborakin analizatu nahi bali madeu, jartze bali madeu oso makal, analizatzia dakau, nahi deun detenimentuakin, ez? Momentu bakoitzen, ze pasatzen nahi dan, ez? Zenbat denbora daratzen velocidade maximoa
harrapatzeko, zenbat zikloek ditun, zenbat beste parametro batzuk jartza bat egin genituen hemen, zenbateko desbioakin juten nahi dan, eta gara. Edozein momentutan gehatuko genuke, eta hor, zer pasatzea. Ez? Oso interesantia. Denboak gina nola goaz? Ondo. Bueno, hemen ez gez hartuko dana analizatzen, baina, bueno, mekanika atletikan, eukiko nuke hemen adibidez, tripulazio bateko arraunari desberdinak ingolueken indarra batean jarrita, orduan, holako grafika batek emango liguke tripulazio baten blokia o sinkronismoa analizatzeko aukera. Honek zertako tiratzea hemen gehiago eta gero beste golpe bat hemen, ez baldin bada beste ez baldin bada egiten, ez da efektiboa. Batai bat eman tiratzen, beste ez zionen nahi, hori dana depuratzeko oso herramienta egoki dira. Hemen ikuste dugu, kurba optimo bat izango nitzakena, efizientzi maximo bateako. Jartzen bezala oso garrantzitsua da paladako indarran eguneko 70 arte behintzat ahalik eta azkarren aliatzia eta ahalik eta behandunen bukatzia. Balero esan duenagatik, indarra azkenean fluktuazio bat sortzeulako eta fluktuazioa efizientia ez dalako. Hemen tardatzen baino dugu pila bat azeleratzen, azkenen guaz oso mantzo eta gero oso askarku nahi dugu, baina ez da efizientia, ez? Hemen, beste alde batetik urdina embarkazioan dinamika, arraunarian center of mass, masan zentroko datuk eta sistema osoana. Hemen ikuste dugu, ataketikan bukaeraino, embarkazioak egite dituen kurbak eta arraunari bakoitzenak. Azerazioa adibidez arraunari jana oso radikala da, embarkazioana ez da beste, eta sistemana tarteko bat. Eta, berazia egin berdin. Horako mila grafika aztertu lehizke eta noski asko ze detenimiento goioki. Eta bizango nitzake adibidez, lehen esan duen minimax horrek, azelerometro horrek, emaitza bezala emango liguken, laburpen bat, ez? Hemen, kusiko genituen, palada desberdinetan, hau da adibidez, entrenamentu bat, palada pila batekin, ez? Ikusiko genituen, palada ritmo bakoitzen, gu jartzen dugun filtro jakin bakoitzen, zema palada eman ditugun, zema distantzin duen palada hortan, zema denbora pasadeun uretan ritmo bakoitzeko, azate dugu hemen adibidez gutxitzen nahi da, ez? Denbora ritmoakin uretan pasatzean denbora, arraunak uretan pasatzen denbora gutxitzen nahi da, zema denbora pasatzen duen rekuperatzen, berriz atakea bila juten, ratiboa, zema dan, ez? Istu dugu batzen joala, denbora, abiadura bataz bestekoa, ezkenen, portazia egun hau da, optimizatu berduna bataz besteko abiadura da, eta bataz besteko abiadura mate eguna da, abiadura, paladan bukaerako abiadura, ez? Masimotik gertu dengoana, o igual masimoa, eta atakekoa. Hemengo kenketa honekin, ikuste deuna adibidez, hau da, enbarkazioko abiadura. Ikuste deuna da, zenbateko abiadura variazio kiun adibidez ataketik bukaera, parada ezberdinetan, konklusio pila bat ateratzeko.
zenbat distantzi indeun paladeako, eta distantzi hortan zenbat indeun uretan, da zenbat indeun botiak korritzen utziz. 1000 gauza. Orduan, honek, garitu eta adibide batzuk, pixun aldaketa zertako balio honek. Azkenen, gauza bada behin hartzea, hori dira datu, baina zeite dugu honekin. Azkenen, pixu desberdinan tripulazio astun bat o tripulazio harin baten efizientzia ikusi nahi baldin badeu, bi kondizio alik eta berdin batzutan neurketak egite baldin baitugu eta hauek analizatzea baldin baitugu, pixu desberdin horietako datuko genituke, pixu horren zentruan aldaketare ikusiko genuke, efektua, palanka ezberdinak, tripulazio ezberdinakin, pala ezberdinak, angulo desberdinak, zema, nugarri berda toletia, bakoitzak beria zateko defendituko, ez? Baina, honekin bintzat, objetibidade hori, ez dakit, proba egite dugu, eta gure adetikan, brangatik emate duen zerbitzua da, hori pixkat, objetibidade hori, baloratzea, ez? Ezatea, hau da honena, hau hola emerda, askotan esate duguna, Olimpiadetako final baten, gaude finalen ez dakiz ematen markaz jo, eta asko aurrengo irurak, laurak, aiatzea, danak, rekorretik zentezimeta, elkarren arten burrukan da zea, eta ikustezu tripulazio bat beste batekin, behakin burrukan da biltzan beste batekin konparatuta, arraunketa eta gorpuzkera eta kadentzia eta dana oso desberdina dakaenak, orduan horrek esan nahi du, azkenen dana optimizatu behar dela, konjunto bat dela, ez dela palak hauek izan behar du, bestiak hauek izan behar du, ez da, dakasunakin, hau dana aztertuta, pixkat punta horta bilatzea. Ez du esan nahi, adibidez, arraunketa oso luze bat dakan batek, beste erabateko arraunketa dakan batekin, hola da nahikoa, ez du esan nahi, arraunketa hori aldatze baldin magu bestiana kopiatuz mejoratu ingula, o bere berdin ingula. Beste parametro guztik desberdina baldin badia, obviamente, emaitza desberdin izango. Orduan, ritmo desberdin eta hau guztet entrenamentu bateko dela, ikuste dugu adibidez hemen, ez? Pala hau rodatzen, oitamar, oitamabi, oitamalau, oitamasei. Kondizio jakin hauetan, abiadura maximoa hemen bilatze dugu, 0,82, oitamalau, oitamasei paleta, eta pala gehiota junda, oitamasei, oitamesortzi adibidez, media jetxin da. Nolarik, gehiago pala gehiago? Kondizio hauetan, palanka hauekin, indarra hauekin, dinamika jakin batekin, eta tripulazio honekin, momentu hortan, hau azkarra zan. Askotan, ritmoa jotzea ez da soluzio azkar bat duzela bilatzea askotan, ritmoa sartuta. Pentsatuz azkarra joan berdala, baina kontraproduzentia izan nik. Gero hemen, hauek adibidez, jakin berdare bai, datu edanak filtratzen, obviamente ezin da, ez da normala hemen, velocidade erdila izatea, horrek esan nahi du, 18-20ko ritmoetan hartu diala adibidez, ziaboga eta entrenamentu kompleto bat baldin da, ziaboga eta geoko pala horiek, velocidade ez dana hain handiat, baina ritmo antzeko dana, eta horako gauzak ez. Baina, tendentzik ikustegia oso ondo. Eta hori, ziaboak aztertu lezke, bai, ziaboetako denboak, softwareak ondizkigunak, eta trajektoria, eta radiok eta hori dana, txasoko portaera, ikustea, bigarrengo largo hortan, olatu hartu edanak eta guk ez dugu hartu. Eta zeatikan, deterimentuakin analizatu ezkio, eta bideoakin sinkronizatzea bat ima dugu handik eta gehiago, atera lehizke konklusio batzuk, neurtu gabe atera ez lehizkenak. Askotan ez dugu, hori izan da ez dakiz, batek A esategu, bestiak B eta bestiak C. Eta bakoitza pentsatzeu, beak, arrazoia dakala, ez? Honek ez du esan honek arrazoia dakanik, baina honek ez duela gezurrik esaten, hori ordo, pero hori interpretatzen jakin berda,
baina hau ezin da ukatu, ezin da esan hori gaizkido, o gaizki notuta do, o ez du hori ezin leike, hori momentu hortan hori pasada. Dio, ze konkursioa ateratzean, bakoitzak dut. Fluktuazioa eta teknika aldetikan, teknika desberdinak aztertzeko erabate izan leke. Eta, bueno, mila historik sakontzeko. Hoxe da. Zateko benekana, azkerik asko, eta, bueno. Bai, entzuen da, ezta? Bueno, Jon, oso estimulanti izan da aurkezpena. Nik nile galdera dakaz, baina segurena publiko... Bai. Segurena publiko jenti baietz. Nagore dauke mikru, eta nahi dabenak esku altzati. Gauza bat eskatuko, mesedez. Galderin jakun, Nagori entrega mikro barriro, bale? Ez apodera mikro ez. Eskerrik asko. Tenemos maravilloso estas. Txaldean. Nire galera zuen traineroari buruz. Bueno, hitzein dezu adibidez biomekanika aldetik, baina aurki mugikorra buruz, eta nik hori ezagutu dut. Baina ea zuek ere hori inkorporatu dezuten, eta nola jarrikutzen, zenik adibidez hor zailtasun gehi ikusten ditut eta beste zein dezuen. Bai, bueno, fiskat igual astintzait hori aurki fijoko aplikazioa eta komentatzea. Potentziatzen duguna da, hemen aurki mugikorrako esan dugun dana, aurki fijoa pasatzea, aurki fijoan neurtzia. Beste gauza bada, aurki fijoko zango dugu komunidadiak neurtzeko dispuesto dauden, o, bueno, gehiagin interesatzen zaio, no ez. Guk hau edanak aurretikan kalkulatu ditu bere neurrin diseinu berria ateratzeko, eta ite duguna da, azelerometria bitartez, oain zerbitzu bat eman, klub desberdinain, entrenamentuk neurtzeko, teknika optimizatzeko, eta estropetako... Hau minimasa da, bai. Ez, minimasa da. Bai, esantan bai. Minimasa, adibidez, esketanea inbertsioa da, baina. Badaude, instrumentoko badaude, hori, wireless hauek arraun fijoa, aurki mugikorreko instrumentazioa, arraun fijoa pasatzeko, Fresnefen ze hauek, arraun nahitea igotzez eskion jatxarro hau edanak, zea dira, balido dira, baina, claro, jendeak ez baldin bau nahi horre aldea jo, ezin da, erosi eta egin. Baina, bueno, ezken inbertsioa superitza. Galdera gizau. Bero goti. Jesusei. Ni pare bat galdera dakat, baina paratika bizkate estroparrak egusten duenak eta behi dioten gazunak oso horretzen dugun gauzak, ezta? Ezazu hor, zenbat eta abiadura handisa, resistenzi gesa, infusu dobli baino gesa juten dela gehitzen, ezta? Bai. Bueno. Exponential. Exponentialmente, bueno. Sarri observatzen duenik estroparetan, igual azkanea, ez da, duz trainero bi parekatute. Ogerti parekatute, estropare ikusten da, nahiku lehiatzen, ez da? Eta azkanea behatzezazu bateide, esalike duzla injarrin, baina bete-betin. Osea, esalike toletabe arrankan bidabela, ez da? Eta kostaun besti, suabe, txak eta aurrea. Osea, galderi, isaleike hor beran trainero batetik bestean da diseinu. Osea, ja hori injarra gehitxueran, osea, benefizizua eta bai kalte etxi.
Hori... Izan lehike, kalte izan. Zerreti inarra imotetzago galegun. Nik sarri entzutzat erramola xai, esaten ze pasatzu egar, ez da, eta nire bakaltu. Ez tozku urten estroparik. Ez tozku urten. Ez da izan nahi daren esan niko. Hainik ez. Zuguet, bueno. Ez, nire, galderi deia trainero, matxea, bardinak izan. Azkenen... Resistentzi batei gexa aumentatik bestiai baino. Ja, limite horretan. Bai, gehiago aumentatu baino, resistentzia aumentatu baino, da biomekanika aldetikan, hor grafikan ikusi duen bezala, momentu bat ariatzeala, mejora ez dala, abiaduran ez dala transferitzen, ritmo baten aldaketa, eta kalteako izan daikela. Eta zintzen galdera horrekuz? Ez da, galderi hoxe. Bai, Beste galderi da, hori erdi garbidaz da. Bestia, niko zerbait eutena, nik eta hemen da zen guztik. Estropari kalmatan egin, basan, ero errixun egin, ero itxosun, ursakarretan egin. Estropari aldi joten da, baina kristona. Inkluso era toki baten ondoa bizenak, gero itxos zabalin, txartu ez da, beste bat oitu. Bueno, vamos a ver. Barko tagarre, barko modernu tagarre bullu, zute izun gorun. Horregoko aztin bullu. Hori ere, para evitar el sincronismo. O sea, para evitar el periodo de balance longitudinal del barco con el periodo de balance longitudinal. Bulua. Zeuekor diseinu arabera nahizue ixe holakoik aprobaik treneruai epintzi hor ena esaten bulu arrastero batena, baina holako katxarron bat hori treneru itxo zabalin salto etxenan jotenan paranka solatu gehatzen da parata. Holako katxarro batek anetzakengo efektu ez da, hortxe gara guztien dugu. Hori? Bulbua... Ia zeueken basueten bain diseinu ixe hor... Bai, bulbua bat inbai horreno, behiratu behar da, bulbuak inmakoratuko litzake, no ez? Bai, hori. Bulbuan efizientzia dator gehien bat, gauza askotan afektatzea baino, gehien bat oso branka voluminosotan brankako olatua zehatzeko, txikitzeko, iteana da, branka baino aurreago volumen bat jarri, olatua azkenen da, hola ez? Sortzea zea bat, kresta bat bezala, horrek uste bezala, ez dakio zulo bat, beti, ez dakio berriz kresta, berriz zulo. Bulu batek lan egiteu, branka horren aurreago jarrita, eta volumen horrek sortzeun olatuan zulua koinzidituz proako olatuakin. Orduan iteduna da kantzelatu. Osea, iteu, olatu handi batek, zulo batekin, jetxi. Orduan, resistentzia bulbuak beak, resistentzia inkrementatu iteu, obviamente. Baina konjuntuak, bulbuak, kaskoakin, disminuitu iteu. Baina velocidade batzutan. Kalmatan bai, baina igual txostako... Velocidade jakin batzutan. Velocidade trainerutan, o aurki mugikorreko formetan da, dia oso forma estilizatu. Bai, oso forma estilizatu, bulbo batek hemen kaltia bakarrik morio. Berez, bulbo batek mantello bazalera guztik jo, horrek manteun resistentziakin, eta beste olatu bat sortuko luke, berreztamen, ez? Traineru batek, egiten zea, olatua oso fina da. Ezkenen, esan dugu, porcentaje oso txikila da. Arrastrero baten, atope dijoanen, igual da el 50-60% proako olatua, eta beste dena da azalera guztia. Momentu bat aiatzea, arrastrero batek eman potentzia, eta ez da hola okarak iteu, olatu ateratzeu, eta ez da bere juten. Orduan, guk analizatzen dugu opzio desberdinak, traineroan kasun, alternatiba desberdinak implementatzeko, baina bulbua adibidez, eritzak izango. Ena referirte ni bulbo konvenzionala, hori borio jo, trainero hori beste igual hoja bat zeo zer, ez lagateko beraien izturre alako itxeko. Osea, ez da, galderi hori. Analizatu ditugu gauza desberdinak. Baina, azkenen,
trainerutan ez do, margen gehiagire ez do, reglamentu bat kunditu behar da, eta, bueno, traineru kaskarro egin lehizke. Traineru bat egin lehike reglamentua libre balitzake minutu bat azkarro. Baina, claro, reglamentuan barrun inberdia hor konponketarik. Galdera gexan. Bueno, nik badakat bat. Ze kuriosidadik gainez egin dozta. Zuk hau planteatu duzu hasiera baten diseinu, trainerun diseinu, ingurun optimizazio problema bat bezala. Eta pentsatzen egona tarte baten, eta azkarin nik sentsazio ematen dozta, zuk esan duzu traineru desberdinak zela, eta diseinu desberdinak, eta barrez, reglamentuko restrikzio batzuk kumplitzen den bitartin, baina desberdinak. Baina azkarin baten diseinuk, pixkanaka optimo horbiltzen juten ni. Eta orduan, konbergitu eitzen dago diseinu batek. Zuk esan zeike gaur egungo egoeri trainerun diseinun eta eraikuntzan ze estadotan dan? Oso diversu de edo oso konbergitute da? Oso konbergituta do eta ez daka margen gehiagik, baina reglamentu batik, gehien bat. Baina beti do, mejora. Gehien bat, mejora ongo litzake, egoera desberdinetako traineru espezifikok ingo baliake. Hau da, ez daka zertan, traineru, ez da berdin efizientzia traineru batena erreio bateako, o itxaso bateako. Zer pasatzea? Obviamente, traineruan mundua, ez dala diru asko ez dola, eta ezin gala jarri bakoitzak, klu bakoitzak, nik 6 diseinu dazkat, bat erreioako, bestia Portugaletako, bestia itxaso zeiteuneako, bestia... Orduan, inberda, zea bat, polivalente bat, azkenen ordo pixkat margena egon litzake. Eredu robusto bat, ez? Gora guztixetako, ekilibrau. Izango litzake, hiru bat traineru da, bi itxaso desberdinetako eta bat erreioako egon litzake aldia. Baina, karo, gihore bai basatzaia hiru traineru dazkagu, baina segun ze itxaso datorren asteburun, traineru horrekin entrenatzen den berda, aste hortan da, bueno, arra mundun baki guztadian gauzak eta azkenen izatea pixkat, beti pixkat sota kaballo irrei, no? Nahi hau eskendu, porque me lío. Baina hor egongo litzake, desberdintasuna. Erantzute, dudak argitxute. Galdera iso bat? Baina alarek asko egongo litzake zean, biomekanika aldetik optimizatzen gehien bat ikusten zer in baino, zer ezin jakiten hau barbaridade bada. O hemendik ez jugun gehiago, porque da gehiago probatuko dugu ez. Hori, pixkate... Aldo zue gida bat argitaratu. Zer egin komendioak. Bueno, galdera geisha ez badakau, ala bai, badakau eba, dauke bat. Segunda, eba, mikro, ontsator, irindator. Bai, Jon, zer kristo duken bikinguk olako fama bisateko? Segun bize, bueno, azateko nahaz, baina. Bai, bikinguk ondarbitarrak esan duzu. Bikingo. Bikingo daitzelio, ondarbitarrak bikingo daitzelio. Olako fama bizateko zertan? Batxarra bat diseinaten. Bale. Bai, itxasoa behira sortutako gizartek zigala, eta gauza asko, oan izan duen bezala teknologia honekin gauza asko tan laguntza igula, intuizioak, beti ondia pertsonak zerbait izan duenak, da intuizioa oso garrantzitsua da azkenean gauza askotan, zintzine bai, eta intuizio batek esate zilona forma bat, beste bat baino optimoa izango litzakela. Eta itxasoa behira bizian, itxasotik bizian, zea batzutan, gizartetan, obviamente hori gehiago evoluzionatzea eta bere efektua daka. Ez du esan nahi bikingok listu ozianik, baizik eta horrei garrantzia ematen zuela, eta hortik estrategikamente ere ikuste zuela potentzial bat. Adibidez, guk analizatu ditugunen traineru desberdinak, modelo bat ateratzeko, traineru desberdinak analizatu ditugunen tanken,
ikusi dugu, orain dela, ez dakit, 40 urteko diseinok, ordenadore gabe ingabekok eta eskuz hori depuratzen jundian, naturalki depuratzen jundian formak oso efiziente diala. Batzuk esate, hori egurrezko trainero batzu daude oso efizientek, segun ze kondizioetan. Gaina, leheno zehona zen, gaur egun traineruk konstruzioa ez buruz ez dugu baina konstruzioa azkenen gaur kompositetan nola fabrikatzeian karbonozuntzakin da material desberdin batzuk ibiztia gurezkok traineruk enbarkazio asko konstruitzeia kanpotik barrua molde bado eta molde hortatik kanpoko atzalak jartzea kasko egitea eta gero barruko estruktura egitea. Leheno, ezin da egin bere teknikagatik, ez? Leheno, itezian alrebez, barkuk beti izan duia egurrakin, izan duia molde gabe eta kuaderna batzuk jarri eta hori kanpotik forratu. Eta horrek, leheno ematezuna zen, diseinua bariatzeko posibilitate, mila posibilitate. Batek esaten duen, nik hau pixka gehiago jango jot eta hemen horrengo jot. Merke, evoluzionatzeko era bat zen. Gaur egun molde bat bali magazu, molde horrek ematen izun forma da hori, eta jazta, beste forma bat inai bali magazu, beste molde bat inberdezu, eta horrek molde bat iteko modelo berri bat inberda, eta konstruktibamente oso inbertsio handia eskatzen. Eta orduan, optimizazioare ez da hain azkarra. Ezin diagin berrogei molde, berrogei traineru probatzeko, eta ikusi zein azkarrena. Baina egurrak irindakon bai. Orduan, dikingo onda garai hortan, Euskaldunak oso zehazian. Oso txasarkitektura eta konstruzioa aldetik handa liderak zian, mundialmente. Eta zan, hori, itxasoa bera indako gizarte zialako, eta konstruzio alde hortatik ate asko irikitzen zialako. Baina bitxingo betzea, baina listu. Pentsatu beste galdera bat akauela. Bai, garantzen dut. Hortxe esan duzu honan argile jundez, da? Esan duzu molde bate hon. Molde bat etxen dela, aldaketa asko egiztabela permitite gero. Kasu. Galdera bat. Azken aldi honetan da joera bat talde batzuetan, de hecho, Galizia jundiz eta toleterak kanpoa atateko. Orduan, suposatzen da, molde horien jabenak, lehen toleterak toki baten kokatu batzuz, horreaz aldaketiaz zer bilatzen dabe talde horrek, ero ze kaltero bentaja eukileik ez, hor iseia bazileik, aldaketa horreaz. Arraularik leku berdinen mantenituta, azkenen, guk egin sektore bat bat imanak hau ez, bakoitzak hango zeatik bilatzeuen hori, baina, esplikazio batzu dazka. Sektore hau hemenin, honeago egin, berdina da, traineru baten, hola bat ima da, sektore bat bat ima da hemen, hau berdina hemenin, movimentu berdin bat, trajektoria berdin bat da. Horreztribor kantzelatze bat ima da, aurreakako efektua anula ditea. Beste gauza bat da, arraun, tolete kanpo baterata, eta arraunak luzatuta, azkenen, sortze deuna da, arraun luzioko batekin, arraun luzio eta toletia urruti dio, palanka handitze baldin bada, palanka handitzen egia. Baina horrek eskatuko luke area handi bat ez derrapatzeko. Eta bestaletikan, arraun berdina kanpo jartze baldin badeu, eta arraunarian tiruan zentrua leku berdina mantenitze baldin bada, aurrenengo atakeko, aurrenengo movimentu hortan, hola egon berren deszentratuta urruti tirua, gertu baldin bado, efektibo da sektore baten indar hori kanpoago duelako. Baina bukaeran, baki guzu pasatzean. Azkenen, kompromiso bada. Baina,
askotan modak dira, jende asko izan dira, nik garbiak eta bazkarro gara. Gatzen zu, zeatik handa, askoek ez du erantzuten. Eta erantzute buenak, erantzute baina, bueno. Hori analizatu merda ezin da esan, hau kanpo batera eta azkarro da, garro gozo eta. Da, konjunto bat, esan den bezala. Arraunketa, sektoria, amplitudia arraunarian ere bai, areak, alankak eta mila gauza. Ikustea berdina, batzuk oso kanpo batera eta besteko oso barron sartuta eta igual. O kanpo nibiltzeianak barroa sartuta igual. Orduan, analizatu, berda, detaile beriokin, mokoitzan. Galdera gehiago. Bueno, nitxas amatxuko, eskerrik asko, txalo bera demogoza jonei.